Klikasi webguneak klik eginez ikasi esan nahi du. Azkue Fundazioak martxan jarritako multimedia gunea dugu hau. Euskaraz baliabide gutxi aurkitu ditzakegu eta askotan, irakasle eta ikasleek euskara ez dan beste hizkuntza batzuetan ikustera eta erabiltzera behartuta daude. Arazoni konponbidea emateko Azkue Fundazioak multimedia gunea jarri du martxan, Klikasi multimedia gunea izuzen ere. Helburua, euskarazko baliabideen sorkuntza bultzatu eta baliabide guztiak biltzen dituen plataforma sortzea da. Plataforma abian jartzearekin batera, Azkue Fundazioak lehiaketa bat ere martxan jarri zuen. Erabiltzaileek alik eta eduki gehien Klikasin jartzea zen helburua. Epea bukatuta, egun hauetan Azkueko lagunak sariak banatzen izan ditugu. Sariak hiru izan dira. Balore didaktiko handiena duen lana, ikastetxe parte hartzaileena saritzen zuen saria eta sareko lanik bozkatuena. Urte hasieran gure kamar hartu eta Bilboko Kirikino ikastolan izan ginen, bertako ikasle eta irakasleek Klikasi nola erabiltzen zuten ikasten. Ikasturte bukaeran bertara bueltatu gara, baina oraingoan saria nola jasotzen zuten ikustera. Bilboko ikastolak eduki gehien igotzeagatik sari potoloa eskuratu duelako. Bideokamara bat hain zuzen ere. Baina horrez gain, beste sari sorpresa bat ere izan zen. Klikasira igotako lanen kopuru handia saritzeko, hau da, euren parte hartzea saritzeko, ikastolako iruneskek iPad bana eskuratu zuten. Ba, eso es que no espero ni otra negona, da ni de tutora de tutita. Ba, yo netorri. Ani zerba ba ir ba sido su leiaketa. Ba, bueno, a guk klase non ginela, ba gure irakasleak esan zigun ba, ia nahiko genuen ba hor leiaketa horretan aurkeztu edo ta bueno, ba esan genuen ba bai, danok hasi ginan hor ba lanak sartzen. Sorionak beraz, kirikino eta sarituak izan diren gainontzeko ikastolei. Eta ez ahaztu, datorren ikasturtean ere, Klikasi plataforma erabiltzeko moduan izango duzuela.